Ongi etorri Scratchera. Bueno, bideo honetan erakutsiko dizuet Scratchen edo gure pertsonaiaren tankerak nola aldatzen diren. Tankerak dira pertsonaiaren demagun disfrazak edo mozorroak. Eta hemen daude. Scratch katuak badauzka bi tankera. Hau, ikus dezazue, hor hanka luzatuta, bai? Eta bestea hanka apur bat okertuta. Orduen, bi tankera hauek denbora guztian ipinita, ematen dio Scratcheri ibiltzeko sentsazioa, edo ibiltzeko itxura. Orduan erakutsiko dizuet nola egiten den efektu hau. Orduan, lehenengo ipiniko dut eskenatoki bat, adibidez Colorful City, eta hementxe ipiniko dut Scratch. Eta, oraingo honetan mugimendua egingo dut 10 pausuka, eta hasiko da klik egiterakoan, sakatzerakoan banderari. Oraingo honetan ez dute etengabe hau erabiliko, ez dut erabiliko, eta erakutsiko dizuet errepikatu 10 aldiz, edo nahi ditudan aldiz, blokea. Bloke honen barruan, da fluxu blokea, edo kontrol blokea, sartu egiten dut mugitu, eta orduan 10 pausu mugituko da 10 aldiz, beraz 10 bire da 10, hau da, azkenean, 100 izango dira, ezta? Begira dezagun, ikusten duzu, ezta? Apur bat laburra da, ipini aldugu gehiago. Ipiniko dugu, imaginatu, hemen, 30. Ikusiko dugu, zelan gelditzen den. Atxera egiten diot, eta, oso ondo. Pantalla osoa zeharkatu egin du, ezta? Baina, ikusten duzuenez, ez dauko efektorik ematen du hor izoztuta dagoela, ezta? Hori aldatzeko eta hobetzeko efektua, tankerak aldatu daitezke, ezta? Orduan, hemen tankera, urrengo tankera ipintzen baldin badugu, denbora guztian egongo da tankerak aldatzen. Emango ditu 10 pausu, tankera aldatu. 10 pausu, tankera aldatu. 10 pausu, tankera aldatu, horrela, 30 aldiz. Eta ikusiko duzuen arabera, beste efektu bat emango dio. Eta emango du, ibiltzen ari dela, ezta? Nahi baldin badugu astiroago joatea, posible da. Bitu, kontrolean, itxaron 1 segundu beharrean, hemen 0,5 segundu ipiniko dugu. 0.5, vale? 0.5, segundu erdia izango litzateke. Orduan atxera ipintzen dut, eta ikusten duzue, astiro doa. Nahi dugula purtsu bat azkarrago? Gelditu, eta 0.1, hori azkarrago joango da. Bere lekuan kokatzen dut, ikusten, eta badoa ibiltzen, kalearen bukararaino. Eta hauxe izan da dana, espero dut gustatzea eta zuek zuen saiakerak egitea. Eskerrik asko, eta agur.